Bueno, 6A atal honetan proposatzen den atasa da ikasleek betetzea lan kontratu bat. Bai? Orduan, horretarako informazio bila jo beharko lukete internetera, eta bilatu behar den informazioa dira bi motako informazioa. Ez batetik kontratua bera, eta kontratu bera hori deskargatu, eta gero betetzeko orduan lan baldintzen gaineko informazioa. Ez? Gure kasu honetara joko genuke hitzarmen kolektibora. Bai? Orduan, hemen informazio asko dago interneten, baina bi gauza izango dira oso importanteak, ez? Batetik, informazio hori eguneratuta egotea, eta bestetik informazio hori fidagarria izatea, ez? Iturburu hori fidagarria izatea. Bueno, 6B atalean, jokabide arauetan, roleplay bat planteatzen da, bai, eta roleplay horren ondorioz gero ikastaldeari planteatuko zaio elkarbizitza arautegi bat sortzea. Bai? Kasu honetan, roleplay horretan ikasleei egoera gatazkatsuak izan daitezkeenak planteatzen zaizkie, eta eskatzen zaie taldean ebazteko nola konponduko luketen arazo hori. Orduan, gero, konponketa horretan oinarrituta, ikasle talde horrek egin beharko luke bere arautegi propioa garatu. Bai? Hori ez da nahikoa, azken batean helburua bikoitza da, batetik gatazka nolabait esateko gatazkaren konponbidea aurreikustea, baina bestetik talde kohesioa lantzea ere. Orduan eskatzen zaie ingeniari baten edo kanba baten, inkluso bideo batekin ere izan liteke, egiteko talde eslogan bat eta talde aurkezpentxo txiki bat, bai? Edo taldeari izen bat jartzea. Horrela lantzen da taldearen kohesioa. Bai? Eduki digitalen atalean, ikaslei eskatzen zaiena da portfolio bat egitea. Bai? Portfolio horrek lagundu behar die nola esateko, enplegua topatzen da, beraien enplegagarritasuna hobetzen. Orduan, planteatzen dira urrats batzuk, bai, lehenengo eta behin ikasleak hausnarketa bat egin beharko du, nabarmentzeko zein diren bere alderdi positiboak, negatiboak, bere motivazioak, interesak, gaitasunak, ondoren ere aurkezpen bat egin beharko du nabarmenduz zein diren bere alderdi positiboak, sendoenak, eta gero ere kurrikuluma egin beharko du. Bai, hori guztia site batera igo beharko luke. Orduan, 6D atalean proposatzen den aktibitatea da modu aleatorio baten edo bai, lantzean behin hori irakasleak erabakiko luke, izango litzateke txantilloi bat pasatzea ikasleei, izan daiteke astean behin, saio bukaeran adibidez, eta orduan ikasleak sartu beharko lirateke nire Googleko jardueretan, bai, eta bertan agertzen dira bizitatutako horri guztiak, bai. Orduan ondoren, ideia litzateke ikasleak bizitatutako horri horiek apuntatzea taula baten, eta gero egiaztatzea ea bizitaturiko horri horiek zerikusirik eduki duten eskola orduetan egin behar zuten lanarekin. Arazoen ebazpenaren atalean, konpondu nahi diren arazoak dira batez ere Google Classroomekin erlazionatutakoak, bai? Hortaz hor, arazorik behienak edo ohikoenak izaten dira batetik, askotan igual ikasleak esaten duela dokumentua igo duela, baina irakasleari ez zaio agertzen, bai? Behar bada beste toki baten dagoelako, edo ez duelako modu egokian igo, bai? Baina eztabaida hor egoten da, bai, orduan nahi da aktibitate honekin bermatu dokumentu hori igo denean, gero egiaztatu egiten dela, eta hartzaileak ere jaso egin duela, bai. Bestalde batetik, baimen egokia daukala, bai, baina, hau da, igual igo da dokumentua, baina ezin da ikusi, ez? Eta baimen eman behar zaio hartzaileari ere dokumentu hori ikusteko.
Askotan gertatzen da ere Google Forms bat igotzen danean, ez dela bereizten editatzeko modu edo bete zein den. Gero testuak bidaltzen direnean, PDF formatoan igo, PDF formato bihurtu eta horrela igo, bai, horrelako sustekoak ebitatzeko, adibidez, pasatzen editatzen bada dokumentu bat OpenOfficeen eta gero igotzen bada Google Doc bezala, hor egon daitezkeen aldaketak eta ekiditeko, bai. YouTubera bideoak igotzen direnean ere erreproduzitzeko baimena egokia dela bermatu. Bai, gero beste arazo bat izaten da Google Classroomen entregak ez direla saltzen esleipenetan. Bai, entregatutako dokumentu, ez direla agertzen entregatutako dokumentuetan, baizik eta esleipenetan. Bai, orduan hori ere ekidin. Eta gero ere dokumentuak igotzen direnean Google Classroomera, Google Classroom erabiltzailea eta Google erabiltzailea berbera izan behar du, bestela ez du uzten dokumentua igotzen. Bai? Orduan hori guztia bermatzea. Orduan horretarako proposatzen da atasatxo bat, bai, kurtso hasieran izango litzateke, eta atasa horretan dokumentu entregagarri batzuk sortu beharko lituzkete ikasleek, diela Google Forms, Google Doc, PDF, YouTube edo Google Classroom, eta gero hori guztiak Google Classroomera igo.